Eta Goierri taldetik bakarkako lanea, Amaia. Hauxe duzu gaia, Amaia. Duela aste batzuk preso dagoen mutil batekin eskutitz trukaketa batean hasi zinen. Azkenaldian zerbait berezia sentitzen hasi zehala konturatu zea. Eta ez dakizu zure sentimentu horiekin nola jokatu. Preso dagoen mutil batekin duela aste batzuk eskutitz trukaketa batean hasi zen Amaia, baina azkenaldian zerbait berezia sentitzen hasi da, eta sentimentu horiekin ez daki nola jokatu. Thank you.
egon leiken bilera areton hortara joan nahi dut kontu hau tarteko baina izjakin minaren erabat menpeko eskeni dit banua ta ala hobeto gauzak pixkat gehiagon korapilatzeko.